Imagarrastatxu Durangako alkatea egunon. Egunon. Martxoaren 8. Gaur, alkatea eta emakumeak, gertuko erakundetatik, emakumeek desberdin egiten duzue politika. Bueno, ni esango naben, ni nazela emakume feminista talkate. Emakume bezala eta feminista bezala ikusten dudana da ba, gaur borroka eguna dela, aldarrikatzeko eguna, eta uste dut ozenki entzungo dela gaur kaleetan gure ahotsa. Alkate bezala, gaur udaletik egingo dugu deklarazio instituzionala eta hile honetan onartuko dugu 3. berdintasun plana. Zer esan nahi dut honegaz? Alde batetik emakume dagola, baina bebai politikaria. Eta konturatu naz, alkate nazen inean, ba, beste arma batzuk, beste instrumento batzuk dekot eskuartean burrukatzeko, burruka feminista aurrera eramateko, eta horregaz oso pozinago. Urte asko dira Durangon emakumezko alkateak daudela, aurrekoa ere, zure aurrekoa ere, ala izan zen Aitziberrerik oraz, orain zu, politikan ala ere, ikusten duzu oraindik badaudela, kristalezko zapaiak? Beitu, adibide bat jarriko dizut, azken aldi honetan, hainbestetan ikusi dugu labi, eta hor ikusi dugu zenbat txaketa eta korbatak egon diren. Hori erakusten dau, oraindik, ze hori kristalezko teilatua dekogun emakumeak lortzeko ba, espazio horiek. Ez bakarri politikan, hainbestetan. Oraindik bide luzea daukagu, borroka jarraitu behar dugu, borroka feminista, eta espazio guztietatik, etxean, familian, kuadrilan, lanean, eta zelan ez politikan. Durangon gauden ez, Durangon uniotan pilpilean dauden bi gairen inguruan galdatu nahi nizuke. Bata, udalak eta Jaurlaritzak adostu duzue trenbide zaharraren orubetan zer egin, ura balioztatzeko galdeketa abian da, martxoaren batetik, nola doa parte hartzea? Ondo, kontuan duki behar dugu, ez gaudela auturatutak olako galdeketak, olako espazio partizipatiboak eukitzea, gu oin dela urte bat, justo astelenean beteko da, galdeketa egin genuela, prozeso parte hartzaile zabala, 7.000 pertsona parte hartu zituzten, eta datu oso onak. A momentuen gu mandatu bat jaso genuen eta bai konpromiso bat eta konpromiso zen mai gainean plan bideragarri bat irtenbide bideragarri bat jartzea eta gero hori babestea herria prozesu horretan gaude eta bueno posi gaude lortu dugunarekin eta orain espero dugu herriaren babesa lortzea jarraitzeko aurrera aurre akordio horrekin. Herrian aspalditik kezka iturri bestetik airearen kalitatea eta Jaurlaritzak udalari helarazi dion azken txostenaren arabera iaz ere airean pilatutako bentzeno maila baimendutakoaren gainetik egonda une batzutan. Horrek ze konponbide dauka zer dago mai gainean horri berehalako soluzio bat emateko? Bueno, oso kezkatuta gaude, egia da, datuak txarra dira. Eusko Jaurlaritzatik haiek esan zuten beste urteetan baino beagoak, baina hori ez da guretzat lasaitzeko hitzak. Eta bueno, gu Eusko Jaurlaritzari eskatuko diegu bilera bat, bai jurretako ordezkariekin, nahi dugu bilerak egitea. Eta eskatuko diogu Eusko Jaurlaritzari medio gehiago jartzea mai gainean, medio ekonomikoak eta ikerketa gehiago egitea. Azkenean guretzat oso gai garrantzitsua da bai osasuna, bai aire kalitatea. Horregatik jarraituko dugu lanien, jarraituko dugu Eusko Jaurlaritzari exigitzen ja neurriak hartzeko eta soluzioak mai gainean ipintzeko. Imagarrastatxu Durangoko alkatea eskerrik asko gaur Euskadi Irratiaren setonetara hurbiltzeagatik. Hurrengora arte. Zeuei eskerrik asko. 8.